10 urtetarik gabe atzean utzi dugu dena, edo agian ez hainbeste. Komplikazio guzti hauekin batzuk eskabarkamena, eta orain zer pasako da euskal kulebroian. Zauriak sendatuz konponduaz minak, ez jarri oztoporik elkarren bakeari, denbora nahikoa pasada. Terrorismoa amaitu dela, batzuek ez dute onartu nahi, bake gogoa aurrera jarraituz, bakara horretarako gai. Ez da batere gai erraza honi buruz mintzatzeko, baina garaia dazteko. Agian ez da inzaila eta ez naute gazteatik botako, eta hori ondo dago. Zauriak sendatuz konponduaz minak, ez jarri oztopori elkarren makeari, denbora nahikoa pasada. Terrorismoa amaitu zela, batzuk ez dute onartu nahi, bake gogoa aurrera jarraituz, bakara horretarako gai. Terrorismoa amaitu zela, batzuk ez dute onartu nahi, bake gogoa aurrera jarraituz, bakara horretarako gai. Hau inigo urkullu nentzat, compañero. Eskerrik asko. Apa. Gaztea.